Laurogeigarren hamarkadan hasita, bideojokoek hazkunde ikaragarria izan dute aisialdiaren munduan. Mega Drive, Nintendo edo PlayStation bezalako makinak bideojoko aretoetatik etxeetara egin zuten salto, eta urteen poderioz, ohiko tresna elektriko bihurtu dira. Japoniako eta Estatu Batuetako enpresa handiek ireki zuten bidea. Espainiako estatuan gauza txukunak egin izan dira, PC Futbol, Commandos edo Castlevania adibidez, baina orain euskal komunitatearen txanda heldu da. Azkue Fundazioak eta Gamer Auntxiak lankidetza hitzarmena sinatu dute, euskararen eta bideojokoen bideek bat egin dezaten. Horretarako Jokotekina jaialdia antolatu dute, industriako eragile guztiak biltzeko eta Euskal Herrian bideojokoek duten egoeraren lehen analisi bat egiteko. Asmoa da, ba, euskarazko bideojoko gintzako sektorean inplikatuta daudenak elkartzea. Bai garatzaileak, bai ikasleak, bai jokalariak elkartu nahi ditugu eta sektorearen hausnarketatxo bat eta prospektiba bat egin nahiko genuke. Urtzi Odriozola Gamer Auntxiko kidearekin egon gara eta bideojokoek Euskal Herrian duten egoeraz hitz egin dugu. Azken finean, Azkue Fundazioarekin batera antolatu duten Jokotekina jaialdiaren muina. Gamer Auntxia bera sortu zen bideojokoetan euskera zegoen utxune bat betetzeko asmotan edo komunitate bat sortzeko gutxienez behintzat bideojokei buruz euskeraz hitz egin zein. Ba, bideojokoek leku handia betetze dute aisialdian, gaur egun gero eta gehiago, eta iruditzen zitzaigun hori egin beharra zegoela. Jardunaldi edo konferentzia batzuk sortu nahi genituen, lehendabizi ikusteko hemen Euskal Herrian ze jende dabilen, ze industria dagoen bideojokoen inguruan, eta gero horietatik zeintzu dabiltzan baita ere pixkat euskeraz egiten, eta zergatik egiten duten, zein den motivazioa pixkat ikusteko. Badagoela jendea baita ere bideojokutan euskeraz ibili nahi duena, eta hortan interesa dukana, eta pixkanaka sinergia bilatu eta bestelako proiektuak eta osatzen joateko. Jokotenian nahi izan duguna da denetarik hartu betare, ezta? Gazteak hartu nahi izan ditugu, bideojokutan jolasten dutenak, inoiz bideojokuren bat edo garatu dutenak edo garatzen dabiltzanak, eta ikasten daudenak ere bai. Denen arteko bilkura bat izatea nahi genuen, eta hortik proiektu politagoak edo beste ideia politagoak ateratzen zaizkigun hemen inguruan euskera eta bideojokoak uztartzeko eta mugimendu hau bultzatzeko. Jokoak oraintxe ari dira sartzen esan nuke fuerte Euskal Herrian, baina euskera pixkatatzen delitu da edo behintzate orain hasi da martxan jartzen, ezta? Pixkanaka. Garrantzitsuenetariko batzuk izango lirateke Aliceren ibaiak egintzena, orain PlayStationerako ere egin zutena, Sorginak, Durango azokan eta aurkeztu izan dutena plataformako jokua. Gero mugikorretarako tara ere egin izan dira, fronton delakoa, pilotako jokua. Uste dute euskerari baita ere, arlo horretan lanketa bat falta zaiola. Zaino dute bideojokoak fantasia askoa gauza dauzkate, eta orain arte euskerak ikutu ez dituen hainbat gune dauzka, ez da? Orduan horre ere iztegi balandu behar da, pentsatu behar da gauzak nola esan. Helburua da kultura indartzea, gure kultura indartzea, eta bide batez euskera ere oso lokala da. Orduan hemengo industriare lantzen zabiltz, bi gauzak batera egiten dira. Literaturak eta liburuak ekarri duten bezala, bideojokoa beste gauza batzuk ekarriko dituzte. Gauzak horrela, Azkue Fundaziotik eta Gamer Auntxiatik Jokotekina jardunaldian parte hartzeko gonbidapena luzatu dute. Sektoreko profesionala izan, ala ez. Denon artean, egoeraren diagnosia egin dezagun, eta azken finean, euskarak eguneroko osagai guztietan presentzia izan dezan.